Aixo, Mikel. Apa, Zemuz. ondo? Ondo. Zu zer moduz? Ondo, hemen jendeak ez du ikusten baino kanpoan euri jasaio. Bai. Eta hemen goxo. Bai, hemen oso ederki gaude. Nukilako gauena idazlea. Zegoetan badakagoak futbolari bai amogobieta ekipoan hemendik pasarena Mikelako gauena ere. Hemendik pasa baita ere, bai. Eta hau idazlea da onarribikoa, Hoi da. Baina fisika ikasi Bai, fisika ikasi eta oraindik ikasten ari naiz, doktoretza egiten ari naiz. Bai. Hemen Donostin, bai. Zementu dituzu zegoetu gazteazea. Bai, aurten 27 ditut. Ez hain gaztea ja, baina bai. Nika bezala, Zoko bezala horretik. Gehitu Zuek zeate gaztiak, hori. Zegoetu fisika. Ba, desente gustatzen zitzaidan institutu garaian. Hor, ez neukan era bat argi ere, baina fisika beti gustatzen zait. Beti gustatu zait, eta bai, polita ere bai, ez? Ba, dauzka oso eremu zabala da, baina bai. Niretzat koñazoa. Bai, zuretzat eta jende gehien antzat. Baina, bueno, ba, dauzka hori alde politak ere, Zegoetu ditzen duzu atentzio fisika onua esan nahi dut. Nola hartu zenun karrera egiteko erologia. Bueno, egia esan, eta orain ez ditutolako gauza egiten, baina ba, astrofizikako kontuak eta horrelako teoriei buruzkoak pila gustatzen zitzaizkidan. Eta, bueno, baita ere, hor zegoen garai hartan Big Bang telesaia ezagutzen duzu. Baina nik uste horrek eragin pixka bat izan zula. Biban zalea zinen, Bai, noski. Klasiko asko bezala, Zer burukin aixe zinen karrera. Ba, ez neukan helburu oso finko nik uste. Zerbait ikasi nahi nun, eta horixe aukeratu nun, Egia esan ez neukan bero pretentsiorik edo. Eta hogei, dutza egiten nahi zela, nola ikusten duzu zure burua. Jo, asko galdetzen didate, eta oraindik ez dakit. Ez dakit momentuz nahiko lan bukatzen, eta bukatu ostean ikusiko dut, oraindik ez daukat argi. Ba, bai, irakaskuntza gustatzen zait, baina agian enpresaren batean, edo ikusiko dugu momentuz nahiago dut pixka bat atzeratu erabaki hori, ze... Baina karrera beak emango zuzun zerbait nivel pertsonalean, Noski, nik Bilbon ikasi nun, lehenbiziko aldia zen etxetik kanpon egona, eta ba, gauza asko, beste mundu bat ikasi nuen bakarrik bizitzen, jende asko ezagutu nuen, batez ere jende berria lagun asko egin ditut, eta bai, niretzat hori izan da. Karrera baino inguruak igual, ez? Eta nola paisatzen zera zientzietak letretara. Zabatuk idazlea zera. Bai, bueno, esan behar dut, fizikan sartu baino lehen ere idazten nula, beti gustatu zait idaztia, txikitan zehozer idazten nun etxian, ez asko ere, baina zehozer ipuinen bat idazten nun. Eta kontua institutu garaian, Hondarribin antolatzen da urtero literatur lehiaketa bat, bai institutukoentzat eta helduentzat. Eta asko animatzen gintuzten parte hartzera, eta hortxe hasi nintzen, ipuiak idazten, eta irakasle bat genuen asko motibatzen ginduna, Mertxe Michelena. Baina dala kosa, sari bat irabazitzen du, baina ez ona horren batzuk eta lasarten okebez baina hori da, 2017an ja hori. Bai, institutu garaian Hondarribin eta ibin nintzen hortxe hasi nintzen poliki eta irakaslearen bidez. Eta bai, gero jo nintzen kanporaka bezala pixka bat. Nago hartzen zele burukin irabazitzen nuen. Lasartekoa? Bai. Zurdurak izena zuen. Zurdurak. Bai, bildu nituen hor garai zabal batean idatzitako poemak eta gestu nuen. Eta sortea gontzen. Poema ezaguta bada, baina zer kontatzen du. Ditu ezagutugen poemak zer kontatzen dituzte.
Gira esan benela desente idatzi nuen hori, Bueno. baina Iguritzeto. denetik pixka bat pentsatzen dut, normalan, ez naiz zentratzen, sortzen dira poemak askotan, ez? Bai. Zerbait ikusten, mira, hortxe badago zerbait. Bai, garai hortan unibertsitatean negoen eta pentsatzen dut, giro horretako kontuak eta... Serioago zenun idazlelena, karreran ari zinela. Ez dut uste. Bueno, orain ere ez dakit oso serio hartzen du. Nek idazten du noizan behin eta... Nire burba iritzizai, azuke serio eta zunbuntu badago. Bai, noski. Egia da, hor badago zitasun puntu bat. Baina, bueno, saiatzen naiz oso seriogi ere sartzen delak hobi bat aniz azkena eta asko gustatzen zaidan gauza bat eta pentsatzen dut seriogi jarriko banitz ere agian... Beti horrek gintza, ez? Bai, ia beti. Hasiera-hasieran ipuiak eta idazten nituen, baino ausartu nintzen momentu batean pausoa ematera, eta bai, gustatzen zait olerkintza. Formatua gustatzen zait. Jabe. Askotan motxagoa edo eukera mateizu momentu zehatz bat islatzeko edo. Ja, baina, mutxa izatea. Erakit, kontu batzen nahi, ogan gainera, askotak mutxa izatea. Igual, merito gehiago. Bai. Era bat, horrez, kontzentratzen jakitea edo gai izatea olako zerbait sentiaraztea, baina lerro gutxitan edo hola, batzutan motz-motza irakurta ez duzu, ze ona. Pum, golpe seko. Golpe seko. Oso ulertzen. Bai. Igual, irakurri. Laulego, ez? Laulego txiki bakoitza itzeko patatik, eta gabeza, osea, behar llegau, ez? Bai, pasatzen da, bat gutxien espero zunean batzutan. Horregatik, bai, uste dut formatu atsegina dela poesia hortarako. Poesia hori dakarpolita, iristen zaizula eta... Bai, oso... askotan zera hori. Eguneko gauza ire lotuta dago eta hola, zatutena ez, batzutan paseo bat ematera jun eta sortu daiteke poema bat. Bai, jasotzen ditu bizitzako kontu horiek, labur edo... Nire hori asko gustatzen zait. Nire idazlea baina, horreki ikuteak idaztea mutatzen zago eta nik baditut aizoko genetan maite ditutan batzuk bereziki ez eta zuk. Bereziki maite ditudan poemak, niren artean, bai, badira batzuk gehiago gustatzen zaizkidanak, zaino agian edo kutxunagoak ez? Bai. Daude batzuk gai orokorragoi buruz, baina zurbileko jendeak iri buruz idatzitakoak edo txoko kutxunei buruzkoak. Horiek badute leku berezi bat, bai, noski. Zeteko galtzea poemak idazteko gagaia, poema guztia, egia begina izango, noski ez, baina badakazu oinarriren bat poemak idazteko. Normalean saiatzen naiz gertatzen zaizkidan gauzetatik abiatzen. Ez dakit, adibidez autobusean nindoala ikusitako zerbait edo... Bai, saiatzen naiz hortikan, hola gauza orain batez ere. Benetan gertu zaizkidan gauzetatik, pixka bat moldatzen edo horietatik abstrakzio pixka bat hortzen baina. Baina aldela hori, gertatzen zaizkidan kontutatik. Nire kontakoa. Zu justo... Bertegia ametsak. Ametsak. Ametsak gustatuko zitekena gertatzea. Hori bai. Bai, izatzen dituz, ni bakaka nagoela. Baina gehienak bikote batean, ni eta beste bat. Bikote batean eta normalean da agaitxalde bat. Agaitxalde zikaseta gaua gute pasarte egomen
txeko bat, eta saiatzen da bizitzaren zentzua pixka bilatzen eta lantzen. Bai, atxaldeko inguru oso romantiko ez da, niri Iluna Barrak eta egun sentiak ere bai, Pila, askotan goizetan jeikita mugikorrarekin argazki ateatzen egun sentiari, niri pila gustatzen zait. Eta nunk ezin dutolako artea nire mugen garten, baina adibide Iluna Pulipa ni ordezen gaiboa nagoela eta kologela gajaba niretu esaten ostia, hemen poema badago. Bai. Egon dira poema asko Iluna horretan eta oraindik gelditzen direnak. Beti egongo dira. Eta horrek gaituko gazaguteko. Baina, zer hemen dizu idazteak? Gauza asko, askotan, ze galderak. Potolo. Batzutan lasaitzeko eta hori esaten dit, edo gauzak hobeto pentsatzeko, eta normalean deskonektatzeko ere bai, ze gaur egun bizi gara mobilakin, lanarekin, bestiakin, egun guztia burua erotuta, eta batzutan pasiatzera joten naizen bezala, zerbait idazten duzunean deskonektatu daiteke pixka bat hortatik, edo gertatu zaizun zerbaiti buruz hobeto pentsatu edo barrena uztu, agian baduzu zerbait hor bueltaka, eta esan, hau idatzi behar du. Idaztea oso hona da burua bentzat. Eta eskola saltzen gaitu. Hori da. Musikakin o musika gabe zueka zuen. Normalean musika pixkat jarrita, gauza gehienak musikan egiten ditut, baina, saiatzen naiz, musika pixkat lasaiagoa izan daien. Nik probatu behar dut musika bentzat betiraka sensazio hori edo beldur hori pixka despistatuko nagoena baina probatu behar dut. Bai, gertatzen da, noski, letra asko daukan abesti bat bada adibidez, nahastu zaitzak, zure idazten naizelako, baina zerbait instrumentala bada edo. Eta baita poeman arabera, adibidez, nahiko haserre bat zaude edo, batzutan pixka musika gogorragoak ere nik uste lagundu ezakela. Haserre izatzen dituzu poemak. Bai, haserre puntu batekin bai, esan, batzutan behar da. Zan gauzak ikusi eta zan honek ezin nola gelditu. Poemak idatzita poesia burua ateratzea, zentzuk izan daitezuke Mikelen kezkak, zek kentzen dizu loa gauero. Batzutan, nire buruari biratuta laneko gauzak eta hola, bukatu behar dut bestea, holako gauzek batzutan pixka eta gobiatzen naute, eta, zer esan, baita ere neurri batean telebistan ikusten ditugu gauzak, munduan pasatzen diren injustiziak dela, baina, mundu guztiari bezala, ez? Baina, nahiko ondo egiten dute, ala ere. Loita kimista, loa da. Maravilla, niri gaina beti esaten dute, zaizu bate gustatzen goiz jeikitzea, eta ni gelditzen ez oian pegatu da, beti. Ni batzutan bai, goiztiaga. Bai, goiztiaga zera. Izatea gutetzen, denak lo eta ni irakurtzen lasai, egun hau azteko izitasuna. Ekida, zinei poetiko jartzen. Bai, egia da gainera goizeko lehenengo orduak oso, niretzat adibidez oso emankorrak dira, Hola, oso goiz jeiki naizenetan, norabait joan behar nolako edo, eta tarte horietan erdi lo zaudenean eta ez guztiz kontziente, hor sortzen dira gauzak, Lemoan poema berdea gustatu zitzailean, nola gelditu zitzailean gauza bat. Zera, esan aldatuko, Iluna baina egun sentian kokatuko nez, eta hasi nintzen
beti hasten lehenengo pausoan pixka bat dibagatzen nahi eta ez nola ezean pixka iregi jakin gabe nola eta deskribatzen zeon nola hastezak nire buruko zenatoki horiek eta degepena puntuen artean ateratzen da amekietan nengonean nabaritu dut eta gero jarri zu ez nahia da liburua eskuatean duzula eta hori gustatu zitzaidan. Bai, momentu, hor, oraindikan hori, ametxekin lotura dauka momentu bat da, ez? Erdi lo edo segun oso goiz jikitzen magera batzutan oraindik hola gaude, eta badago momentu berezi bat horre, hoizetan, idazteko. Eta pena gabia juritzen buezuk balogatzen duzun detaile txiki buezu super esango baitzua da jendeak batukatzen diozu eta esaten duzu. Bale. Ez? Jo, bai. Bihotza puskatzen ditu, ez? Bai, batzutan, bueno, guretzat gauza txiki batek izan daiteke dena, eta, bueno, bai, hau idatzi dut, eta batzutan esaten dute, ez dut ulertzen, edo, jo. Gustatzen zen, irakurtzen dudanakin, eta ez tearekin ez dut bestak aldatzen gero frustrazio bat ez jasatzeko, baina badaude nik irakurritako beste idazlea ponoketa. Baita asko ezken. Obsesio puntu bat eta dena, baina obsesio positiboa. Bai. Behar da pixka bat. Igual, forma bat dikitzen dena buruz ikasi behar dut, gero edozen momentu bat larrietan buruz esateko eta lasaitzeko, ez? Bai, badira batzutan irakurtzen ditugu poema batzuk eta gelditzen dira gurekin betiko. Nire pasatu zait, edo pasarte bat, eta zen, lerro bat. Nik liburuan sartzen ditut beste idazleen nahi pupila bat, irakurtzen ditudako eta esan onda, nik hau idatzi zan banu, que envidia zan hori, ez? Edo, ze ondo deskribatzen du nik sentitzen dudana, eta beste pertsona batek. Esaldia epatu duzula, enelgo hartzen esaldia, baina baizan kimenuti berena, emebete segundo liburukoa. Bai, amazazpizo, liburu Amazazpizo. Ze esaldi sartu nun hor? Bueno, gero begiratuko dut, baina nire gustatzen haue bali idazten dio poema hori. Bai, uste da idatze poema zaten duzun. Bai. Eta, zan como... Hospitalekoa da hori? Hospitaleko... Ez, liburu herrikoa, jo. Como que utxetatik... Gero izango duzu. Bale, gero beiratuko dugu. Idazlea zera, baina zer irakurtzen duzu. Bai, irakurri beharra, naski. Azken aldian liburuak enten nahiko liatu egin naiz, eta nahiko gutxi irakurtzen naiz, baina batez irakurtzen dut poesia, eta asko euskal poesia, hemen ingurukoa. Azkenean bizkuntza horretan ikasteko modu bat ere badaude hemen idazle potente pila bat, bakoitza bere estiloarekin, eta beti ateatzen duzu liburu guztietan dago, marabia pila bat. Nire txoko gustatzen nahi nola idazten duen Oier Bilanak. Jo, ez dut irakurri.
Loko Apuntatuta. Horiek gilean eta Edu Zabaleta. Edu Zabaleta, jo, ez dut Begako bat. Mira, badoaz hor zerrendara. Edu Zabaleta gaina batxinako gutut mugaldekoak eta oso gona da. Ostra, mugaldekoak. Bai, Hori... eta gero moskito ikogeiztan. Horrez da ikona moskitoa, bueno, Zer gona, nespila bagultetu zitzen. Hortik, nire liburuko lehenengo atalean dago liburutako aipu bat. Aba? Lau lerro, da... Atal guztia deskribatzen du lau lerrotan. Berak lau lerrotan esantzen nahi dazteko, nik atal bat behar du. Eta etxeko gugak lehen Bilbao. Ogoin irakurtzen dago, aldea, baina ez zabalzo. Eza, sola pasada batera ya. Bamiu, atzo atzen dutzen foto, eta irakurtzeko gogo. Oso ondo, zara zula niri asko gustatzen zait. Eta, bueno, barkatu esan. Esan zu. Niri asko markatu naben liburu bat izan da, 2019an atea zuen, Inigo Astizen analfabetoa. Hori badaukat irakurtzeko. Hori zoragarria. Pero punto. Eta esan duzu bezala, Kirmen Uriberen 17 segundo, edo Kirmen Uriberen lehenengo liburua 2002-2003 atea zuen, bitartean heldu eskutik. Ni horrengatik hasi nintzen pixka bat poesiara pasatzen. Horiek badaukat, gero kontatuko dizu zabater konpintxe asko ditu eta... Ostra, vale, ondo. Berakit ez dakazula olako bola magikorik etxeala zaubina igual bai eta enekontu aldu baina nola ikusten da Mikelagoa bagena emeniek 5-6 urtega. Jo, ben, eze galdera. Segurtatuko ditzezuk egitea, ogainik jogatu gabe ez duzuna. Bueno, konfesatzen bat, oraindikan hasi berria naiz, baina hasi naiz azken aldian musika pixka bat egiten. Bai, gitarra ikasten nola nere kabuz, eta, bueno, zer grabatzen nahi naiz, baina, etxean, momentuz oso basikoa da. Ikusiko dugu nora bai doan, edo ez, baina nik oso ondo pasatzen dut. Soinua egiten. Musika literatura bezain potentzia. Bai, gainera unibertsalagoa da hor, literaturak beti du hizkuntzaren muga edo kontua, eta bai, musika... Eta bakate lotuga bat. Vamos, parean doaz, artea doan bezala ez, baina bai, oso lotuta hau nik oso lotuta ikuste ditut. Nuen gela gutxi, galdetu zidaten, zera musika zuetzen, eta ni hau esatera, hau satu nintzen. Musika abestu daiteke, musika jo daiteke, musika idazte daiteke, musika irakurri daiteke, ez gauza horiek aizkoetan aztu egiten zekiko guzaten maian, eta musika balore asko ditu, eta horietako pila bat literatura ekarria, ez? Bai, jo, hausnarketa, bai. Hori da, dena zeharkatzen du musikak nik uste, eta bai, bada, askotan literatura berari emateko soporte bat, edo letra bat hartu ezakizu, poema bat, eta musika jartzen badiozu, askotan indartsua gelditzen da oraindik, edo laguntzen dizu. Askotan, amogua ematen dit, ez gagela gelditzen, benetan musika abusina getzeba. Musika abusinatu egin behar da. Nimetak ez dutela bukatuko konservatorio batek ez da gutxiago. Baina musika sakontasunean balogatu behar da. Bai, eta abestu behar da, nahiz eta gaizki abestu, edo bai.
Imar da, disfrutatu behar da musikaz, ez da zertan hemen Beethoven izan behar. Nikotxe dituz, nire beste kanalean bideoklip batzuk eginda bakarka, osea, eugeniren abestiak. Jo, ez dut ezagutzen kanal hori, begiratu behar dut. Hala, base originalaria, ahotsak enduta, nik abestua, nik sinazita, nik produzitua, eta gero kanta bakoitza bideoklipa hartzeko. Ostra, hori lan. Bai. Jo, ni orain ez naiz justo produkzio pixka bat egiten nire kabuz, eta badakit zelan daukan, bideoklip bat egitea ere gainera. Hala, ni naiz hainbeste teknizismoa bat, nire zela kanta grabatu, nastu ona, ahalik eta kalitate obereneak, eta gero bideoklipa bat, gidoirik gabe, osea, kanta hau nun ezaten agantzan, guazen agantzaile bat agantzaga, eta piano bat bezatea hemen, kutxe batzuk, eta montajea egitea. Ostra, ondo, bai. Hola, espontaneoa eta... Hola! Bai, askotan hola teatzen dira gauza honenak. Mikilagoa gabaina, mila esker. Zuri? Eltuztea gaiteko. Nola zuagai, jagaituko dugu pixka. Ezoketa. Bai. Esan geniago, agu guga ikusilei. Bai. Venga, jende. Aio, eskerrik asko.